Gaur hasten gara hori kursoko konzentrazioak. Normalean ingo dugu bat hilabetero. Eta orduan gauza da Palestina herriko ze eskubideak defendatzeko. Eta, bueno, errebindikazioa da, Palestina libre izan behar dela, aurtengo leloa izango da, ibaitik itxasora Palestina aske izan behar da, eta hori, hemen bilduko gara hilabetero, gaur lehenengo aldiz. Zapotu